Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon entzule, ez dakizue zenolako susto hartu dudan gaur goizean bigarren kafearen laborategian sartu argiekia itzalita, argi hola xuabe xamarra, eta lehengoan Idoia Dabira Uzkudunekin hitzen genuen filmaren antzera, lanben antzera, erdi gizaki, erdi animalia den zerbait topatu danean hemen. Bai, elur orain gizatiarra edo horrelako zerbait. Bueno, baina azalduin barko da pixka bat, ez da? Irratitik entzuten ari zareten entzat, hau da, irudia ikusten ez duzuen entzat, goiurik elur oreinen aderrak jantzi ditu gaur. Euskal Herrian ez dago elur oreinik, A ber, zenbat gradu dauzkagu momentu honetan gure estudioaren kanpokaldean? Ba hoixe, elur oreinak klima hotzetan bizi dira. Bai, baina Kanadan, Alaskan, Eskandinavian eta Errusian, zehazki. Antzina, hegoalderago bizi zen arrastoak aurkitu dituzte zientzialariek. Euskal Herriko zenbait leizetako labar margoetan, altxerrin esate baterako, garai batean Euskal Herrian ere zabalduta zeuden elur oreien margoak daude, Kiputz Kobazulan ere hainbat hezur aurkitu dira. Eta azken glaziazioan Iberiar Perintxolako iparralde osoan zehar edatu zirela uste dute. Eta zure basotan barna oreinek, ies batetik bestera kotxeko argien artean, eta zur zeure burua behin nola rapatu zen. Tira, az gaitezen bestelago Juri Gabon kantak abesten hasiko zaiguta, Gaur abenduaren 2 da. Tira, zer gertatu zen gaurko egunez? Adibidez, gaurko egunez zendu zen Odeta, estatuatuar folk abeslaria. 60ko hamarkadan 16 disko argitaratu zituen. Gaurko egunez jaio zen Ramon Pelegero Sanchis, katalunierazko abeslaria. Nova Kanso izeneko mugimenduaren kidea izan zena. Oso egile emankorra izan da, 30 disko baino gehiago argitaratu izan ditu. 1959an Albent abestia konposatu zuen, frankismoaren aurkako eta askatasunaren aldeko mezuarekin, garai hartako ikur bihurtu zena. La cara al vent, el cor al vent, les mans al vent, els ulls al vent del món. Eta gaurko egunez 1804an Napoleon Bonapartek bere burua Frantziako enperadore izendatu zuen Parisko Notre Dame katedralean. Eta 1976an Fidel Castro Kubako presidente bihurtu zen Osvaldo Dorticos Torradoren ordez. Inigo, Kuban eguzkia topatuko duzu uste dut. Si quiere conocer a Martilla Fidel, Ai, eguzkia. conocer los caminos del Che. Si quieres tomar ron pero sin Coca-Cola, si quieres trabajar en la caña de azúcar, A Cuba iré. en un barquito se va el vaivén. Bai, eguzkia topatuko genuke oraintxe Kuban. Edota Dubaien. Gaurko egunez 2009an 6 urteko lanaren ostean, Halifa Dorrea, Burg Dubai, haize orratza inauguratu zuten Arabiar Emirerri Batuetan. 828 metroko alturarekin munduko eraikinik handiena da. Eta urte berean eta egun berean, baina hemen Euskal Herrian beste haize orratz bat inauguratu zuten. Irunen dagoen Zaiza Dorrea, 40 metroko altura duena. Ez dakit 40 metroko eraikin bat haize orratz izendatu daiteke. Tira, Euskal Herria ez da Benidorm eta eskerrak, Baina guk ere baditugu dorre altuak. Bilboko Iberdrola da Euskal Herriko altuena. Bilboko Abando auzoko Abando Ibarra gune berriaren ikur nagusia da. Eta Cesar Pelli Argentinarra izan zen arkitektoa. Guztira, 41 solairu ditu eta 165 metroko luzera. Bai, baina ez ezagun Iberdrola ipatu bestela sarretu egingo gara, Denbora zengo, Juri, ezkenuela olatu aparrean ikusten. Iritsi da.
Baina bakit zergatik jarri egin duen hau Iñigok. Bai, albiste honekin haserretu ingo garelako denok. Ezta? Netflix bezalako plataformek ez dituzte euren edukien 6% euskaraz, gazteleraz edo galegoz eskaini beharko. Espainiako horrekontu orokorrak adosteko negoziazioaren baitan eskerrak eta Espainiako gobernuak ikusentzunezko legean aldaketa bat egite hitzartu zuten streaming bidezko plataformek euren edukien 6% euskaraz, katalanez edo galegoz eman ditzaten. Baina... Netflix, HBO Max, Disney Plus eta Amazon Prime Video nazioarteko plataformek besteak beste ez dute baldintza hori bete beharko, egoitza soziala Espainiatik kanpo dutelako. Badakizue Cristobal Valentziagari buruz presatzen ari diren telesaia, ez da euskeraz izango. Disney Plus plataformak iragarri du Cristobal Valentziaga jostun getariarrari buruzko telesaia estrainatuko duela 2023an. Moriarty eta Irusoin Egoiztetxen lana da, eta Jon Garaño, Jose Mari Goenaga eta Aitor Arregi izango dira zuzendariak. Telesaia 50 minutuko inguruko 6 atal izango ditu, eta Valentziagaren bizitza kontatuko du. Jostun eta arrantzale baten semea, historiako diseinatzaile garrantzitsuena nola bilakatu zen. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you'd expect inside her new Balenciaga. Viral mess turned dreams into an empire, self-made success. Now she rolls with Rockefellers. Survival of the richest. Modan bezala, aritik tiraka jarraituko dunik. Gaurko egunez jaio zen Gianni Versace, italiar diseinatzailea, 20. mendeko azken 25 urtetako munduko diseinatzaile handienetakoa. Italiako Pret-a-Porter delakoaren jaiotzaren protagonista nagusia bera izan zen. 1987ko uztailaren 15ko goizean, Miamiko Oceans Drive pasealekuan egin oizuen ibilalditik itzulita, Gianni Versace Miami Beacheko bere etxearen aurrean tirokatu zuten. Eta ordutik, Donatella Versace da etxearen burua. Beste diseinatzaile bat aipatu behar dugu. Maria Romero Laspiur. Gaurkoan, baginen bagara erakusketaz ariko gara berarekin. Eta Inigo Diaz de Seriorekin hitz egiteko aukera izango dugu, baina ez futbolaz lasai. Nazioarteko itxaspeko zinema zikloaz ariko gara berarekin. Eta Joana Olasagasti dantzari elkarrizketatuko dugu. Orduan has gaitezen, bestela Maria Kareien abestia jarriko dizut berriro. Ez arren mesedez, ez. Abenduak 2 ditu gaur eta osteguna da, ongi etorri guztioi bigarren kafera, Maria Karei, goiurik jarri baino lehenago, ongi etorri, kaixo. Zuekin Jaun Andreo Gipuzkoako errepideak euripean zeharkatu eta gero, gure laborategiaren ondoan aparkatu, autobusaren pasoa zertxo bait oztopatu, baina batez ere, ota jartzea, inoiz asmatzen ez duen emakumea. Oiana Maritoren agenbe, arratsaldeon, ze pasatzen zaitzu ota makinekin. Ez dakipa, tolosakoa da, bestetan aldet. Dagoeneko, kendu ditu adarrak? Eskerrak. Kaskoekin lanak pilatzen zaizkio, baina gaur etorri da beltzez, Espainiak gorriz, ez dakit planik baduen gaurko edo, baina uste dut baietz. Bai. Goiuri azaiz Arandia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Izketan ari zaizuena Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak naiz eta nik sinistu ez 283 ditu pentsa arratsaldeak 4 eta 10 azaroak dagoeneko utzi zion lekua abenduari eta abenduak gaur 2 ditu baina gaur 2 baino gehiago gara zuekin urrengo 2 orduak igarotzeko ongitorri bigarren kafera.
Eta dagoeneko puntual, fin eta prest gure laborategian dena ere aurkeztu behar dizugu. Maria Romero Laspiur, arratsaldeon. Ui, ama, arratsaldeon. Kaixo. Orain bai. Ondo algara? Bai, pizkatafonika baina, ondo nago. Ui, ama, ibili parandan. Parrandazkorik ez? Ez? Ai. Izango da. Zuk pentsatu Friendseko Phoebek esatezula beak hola ze honen zala benetan abeslari ona eta bere helburua zen beti gaixotzea horrela besteko, hauts horrekin horrela pixkata. Hobeto beste zuelako horrela Bai. pixkita. Sexiagoa da. Ze gauzak. Hori izango da Bertino Osborneren arrakasta. Oso zaila da saio hontan Bertino Osborne esan eta txiste bat izatea. Bueno, saio hontan eta saio hontatik kanpo. Bai, zuge saiezu interekonomiako Bertino Osborne eta zaritzeko eta serio asko hariko dira, Eredugarria den gizon. Ez que nik interekonomiakoekin ez zetitz egin naiz ez dugu negoziatzen terroristekin. Ba, gure maite duta bota horretik, entzule batek bota digu gora Bertin. Dio Gorkak, nire maite duta da bizi behar degula asko bizitza ze ez dakigu ze pasako dan. Eta gero dio, andale, ze Bertinek rantxera kantatzen zitulako edo nola. Maria Romero Laspiur, zein da zure maite duta? Ze askarneko. Barkatu, venga. Oiana Maritorenaken be... A ber, entzuleari azaldu behar diogu, ez padaze. Guk uste dugu, gure entzulek dena dakitela, baina noski entzule berriak izango dira. A ber, zu, entzule, gaur, lehenengo aldiz bigarren kafea entzuten ari zaren naiz irratiaren entzule hori. Zer da maite duten... Zer egin duzu orain arte? Aurreko 282 saioetan. Hori azteko, baina, tira, azalpen hori ematen diguzun bitartean, maite duten tartea da, guk saioa azteko, sarreraren ostean, agurrean egiten dugun tartea, non aipatzen dugun zer maite dugun, gure kasuan dagoeneko baimen eman diogu gure buruari zer maite ez dugun ere esateko, edota zer maiteko genuken, eta uste dut Maria Laspiurri aurrekoan ere esan niola dagoeneko, gurekin hasiera-hasieratik egonik berak ere eskubida duela aurkezlen mailan 3 hoien artean aukeratzeko. Baina, Oiana Maritorenaken bezina zure maite duta. Bueno, esango izut. Nik maite ditut David eta Olga. Eta baina esangoen nor diren. Uste duen Goliat. David eta Olga eta horrelako pertsonak ezagutzeko aukera ematen duten ekimenak. Joan den asteartean Kresala Zine Kluba, gaina uste dut Anderrekin hemen sekula hitzein duzuela. Joan den asteartean eman zuten giza eskubideen zinemaldian sari bat jaso zuen pelikula bat, ongi etorriak Txetxeniara. Eta erakusten du 2017tik batez ere LGTBIQ+ kolektiboa jaso duen jazarpena eta oso ondo dokumentatua dagoen lan bat da. Eta bertan agertzen dira David eta Olga, eta David eta Olga dira bi pertsona, bat kazetaria eta bestea komunikazioan aritzen den pertsona bat, eta beraiek saiatzen dira Txetxeniatik kolektibo honetako jazarpen hori batez ere jasatzen dutenak, torturak, iketak eta alakoak, jende horri errefugio bat edo etxe bat beste leku batean ematen, edo eta laguntzen bisa Kanadara joateko lortzen eta horrelakoak. Eta oso dokumental interesgarria da, eta gia da gero solasaldi bat egontzela, eta ez dela hain urrutira joan behar, Txetxenera joan behar horrelako egoerak ikusteko, gure inguruan ere aipatu ziren hainbat egoera, baina, kasu honetan David eta Olga dira bi pertsona beraien, guztion giza eskubideen alde lan egiten dutena, kasu honetan kolektibo horretako pertsonen alde, baina uste dut horrelako jendereari esker lortzen dena eta eskubideak denontzat lortzen direla, eta guk aukera izatea horrelako pertsonak ezagutzeko eta horrelako errealitateak ezagutzeko, hori ere eskertzekoa da, beraz, Kresala Zine Klubari ere eskerrak. Zein doa? Zu. Ni? Bai. Ai, ama. Ni daukat kompleto bat. Ui, maite duzu, ez duzu maite eta maiteko zenuke? Bai. Wow. Bai, aurreneko biak nahiko sinpleak dira, 3. dator pixkat mami gehiago.
maite dut eguzkia ikustea. Ez dut maite ikustea eguraldiaren aurreikuspenean eguzkirik ez daukagula urrengo 2 asteetan. Baino maiteko nuke, eta norbaitek ezagutzen duen edo diseinatzen duen, oso jende talentuduna dago Euskal Herrian, aplikazio bat geolokalizazioz esaten dizuna eguzki izpi gertukoena non dagoen. Adibidez, nik hasi naiz begira. Euskal Herrian, 7 lurraldeak noski aintzat hartuta, enuen eguzkirik topatzen. Tuteran, tartetxo batean gaur eguzki ateratzekoa zen. Baina gaur eguzkiri gertukoena, Bordelen zegoen. Bihar, Logroñon. Eta herriberako herri batzuetan ere akaso zertxo baina parroan ere egongo ote den. Larun baterako, ezinezkoa da. Ez dago. Madrileraino joan behar, edo Sevillaraino, Sevillan badago. Hegaldiak garesti aukeran. Jo, baina zenbat denbora pasadudan gaur goizean, gertukonetatik urrunetagoetara, aplikazioetan begira, urrengo hirugunetarako eguraldia, hiri-ziri, herri-zerri, Frantziaruntz, Espainiaruntz, itxasoruntz ere begiratzeko tentazio aukide, baina barkurik ez daukat, kaso, ez dakit, iparalderuntze barkua martxan jarri, eta hor Atlantikoa, Kantabriar itxasoan barrena, eguzkia topatuko nukeen, eta jo, baina aplikazio bat, larun bat goizean jeiki, arrankatu furgoneta edo juntren geltokira, eta pum, venga, hementxe daukazu eguzkia, araian, venga, araiara. Edo maulen eguzkia duzu, maulera. Baino gero jun, eta kaso izpi hori, aio. Ja. Nik hori behiratzen dute, zubiak eta itxugunian beti egoten nahi 3 egun baino leno, behiratzen toki guztietan aber zelako eguraldia itzen dauen. Eta generalki hemen eguraldi txarra itzen dauenean, generalki ingurua guztietan bebai eguraldi txarra itzen dauen. Bai, pixka turrundu behar da. Bai. Neri gaur lagun batek, lankide batek esan dit, aste bururako hori ze plan daukazu, eta ongea begiratzen, nun ingo duona, Hueskan, ez, Zaragozan, ez, bestean, ez zula inun topatzen. Ez gaur Bordelen eguzkia zegoen. Ez da urruti Bordele. Ez, eta plan politia da. Donostiatik gertu xamar, Baionatik gertuago, Bilbotik pixka turrunago. Bai, noski, herriberan aparratik, hor urruti xamar, baina, herriberan aparrean gaur eguzki pixkat izan dute. Eta bihar ere zertxo bat izango dute. Eta askotan, hemen Gipuzkoan eguraldi txarra, Bilbo inguruan Bizkaiako kostan eguraldi txarra, eta Tuteran, Hanberan, edo Kaskanten, eta eguzki ederra ukitzen dute, beraz. Bueno, hori dira nire maite dut ez, eta maiteko nuke. Norbaitek aplikazioaren berri badu, edo egiteko gogorik balu, crowdfundinga jarri martxan, eta nik sentimo batzuk ere botako nituzke ez pentsa. Jo, bai. Baita? Bai, holako abia ditugu. Ontsen dakagun eguraldiakin behintzat, oza, ia desesperauta nago pixkate. Egunero, asnatzen zara eta kriston eguraldi txarra. Bueno, a ber, gaur, Donostian ordu biak aldera pixka bat atera dauzkia. Bai, baina igual dira 10 minutu eta derrepende berriro eurixa. Baina, bueno, a ber, eskertzen da 10 minutu horiek. Maizago nahi genuke. Hori da. Can you feel my heart? You have it in your... Eta Goiuri Ezeizarandiaren maite dut zein da? Aurrekoan aipatu genuen Almudena Grandes idazlea hil dela minbiziaren ondorioz, eta duela 2 egun izan zen hileta. Eta ikusi dut irudi bat, bere senarrak Luis García Montero idazleak liburu bat utzi duela Almudenaren hilkutxaren gainean. Eta oso agur politia iruditu zait. Liburua da completamente viernes, berari eskainitako poema liburu bat, eta iruditu zait oso ez dakit detaile oso politia, eta biak idazleak izan da, ez dakit oso beraien erlazioa, supongo, liburuetatik oso gertu ibiliko zela beti, beraz, oso polita. Do you think I'm dreaming? Or do you mean scared? How much are you saving? Ontsen ere txanda, ez? Maria Romero Laspiur, procrastination giroan jarrai genezake, baina ja tokatu ite zaizu. Bai, a ber, pentsau dut. Eske ontsen pentsau dut. Eskenean beti hartitzen jata. Maite dutan asunto hau. Bueno, ni maite dut zuretako denbora bilatzea. Hau da,
antolatzia pixka zure eguna eta zure astia eta zure estua, eukitzeko zuretako tarte bat, eta disfrutatzeko zuretaz, ez? Bai? Ontsen hasi naiz zeramikara juten, eta, niretako da, aste guztiko niretako dakaten tartia. Osa, niretako daka tarte asko, baina holan, pentsatu gabe disfrutatu, lasai hartzen duten denbora hori, niretako da zeramikara jutia. Eta egia da, jende asko dabilela estresauta edo umiekin edo lanian edo ez dakizen bar gauzekin, eta askotan igual biadogula, deskonexio bat egitea hastian 2 ordu edo hastian aldozun denbora baten, eta zerbaitetaz disfrutatzia, pentsatu gabe, relajatuta, eta hori da nire maite duta, ez dakit. Inside of me is easy to see. When you find it out, please show it to me. Sandy Driversen ofen honen atzetik, publizitaterako tartetxoa eta segituan Maria Romero Laspiurrekin gauza interesgarri askoak kontatzeko. Gelditu makinak. Honela dio kazetariei buruzko esaera batek, guztiaz egiten dute hitz ezertaz jakin gabe. Tentsioa baretzeko 2 segunduko pausa honen ondoren, jakizue ez dugula haizez beteriko berbalapikoa ekarri, are gehiago. Jardun espezializatua duten 2 jakitun ekarri ditugula komunikabideek ingurumen gaietan duten funtzioaz hausnartzera. Ez edonor gainera, jar diezaiegun arreta, Aitziber Agirre Eluiar aldizkariko zuzendariari eta Izaro Gorostidi EHUko irakasleari. Zer da, zenbat eta gutxiago erabili, orduan eta gehiago ordaintzen duguna? HT? Izan zitekeen, baina buruan genuen erantzuna argindarra zen. Kilobatioaren prezioak eragindako arrabotsak hitzalegin badio ere, duela zenbait hilabete aldatu zen tarifa. Entzule, zoaz fakturaren bila Goiener taldeko Leire Astigarragak bera ulertzeko gakoak emango dizkigu. Detaile txikietan omen dago aldea. Hartutako neurri oro komendu eragina. Horretaz, kontziente da Ane Fernandez, eta tindaketa naturala baliatuz, azal sentikorreko erabiltzailei zuzendutako zapigintzariekin dio. Alba Cabrera izan da oial horien artean. Adi adiskide, astera doa gelditu makinaken 2. denboraldiko 9. saioa. Jada entzun gai duzue gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Keep calm and bigarren kafea. Don't wanna cross a line, but if I were to crash in this plane tonight, I'd want you to know this. Don't wanna say too much, intrude on your space, but if I were to crash and I never made it home, I'd want you Ba hori, abenduaren 2 dela, eta hasi garela efemerideekin, eta aipatu ditugula Cristobal Valenciaga eta Gianni Versace, baino berriro gertatu zaigula, nahi gabe gertatzen zaigun zerbait. Emakumeak ez ditugula aipatu, emakumeak aipatu ditugu, baina emakume diseinatzaileak gaurko kasuan ez. Beraz, emakume diseinatzaile bat gonbidatu dugu. Bi ez behin etortzen da, ja bere etxea da, ja ez dago gonbidatu beharrik, ja bidea badaki. Konta dezan, zer ari den gertatzen Santelmo Museoan.
Hori da, bai. Aurrekoan etorri nintzen feministaliari buruz hitz egitera, ez dakiz separatzen jatan eri azken aldian, nahola superfeminista. Ez neri, ez da neri. Osa, supongo que, bueno, ordua zan, ez? Pixka dana feminista bihurtzea, ez? Eta, bueno, ontzen dator asteburu bat Zubiakin, eta gura litxarrakin. Orduan, bueno, Santelmo Museoan, ireki dute erakusketa berria, baginen bagara deitzen dena, eta dana plan bat oso ona Zubirako edo nahi dugunean juteko, eta gainera dala superinteresgarria segaitik ematen du ezagutzera emakume artisten lana. Bai, Santelmo Museoak egin dugu pixkat investigazio bat urte batzuen zehar, bertako bilduman eta Gipuzkoako foruen diputazioaren bilduman zeuden lanen artean emakumeen lanak bilatzen. Eta, bueno, bilakera hortatik atera da erakusketa hau. Ez? Baina, bueno, beti egon dira artista emakumeak. Zer gertatzen da? Nun egon dira? Ez? Bueno, erakusketaren lema, lema hau da, ez? Ez omen ginen artearen historian, baina bagara. Ez omen ginen museoetan, baina bagara. Nun ginen? Hor ginen, baina ez dakit, jendiak ezekien ikusten, ez? Ez gekigun ikusten emakumeen lana. Eta egia da, askotan gizonezkoen lana agertzen dela beti gure aurrean, ez? Eta holan artista eta diseinatzaile edo sortzaileen burura dortzen baldin bajatzu izen bat, beti normalean gizonezkoena izaten da, ez? Eta hori pixkat aldatu mila dugu, eta poliki-poliki badoia pixkat aldatzen, bai zinean, bai literaturan, bai antzerkian, bai modan, bai artean, musikan. Orduan, poliki-poliki, eta ni konturatzen nahi azken aldian, bai, gero eta emakume gehiago agertzen direla, bai, telebistako seriak dirigitzen, ez? Bai, kontzertuetan, gero eta emakume gehiago dira abeslariak edo, sortzaileak, ez bakarrik abeslariak, baizik eta taldearen sortzaileak. Eta zineman ere bai. Orduan, artean bebai topatu behar ditugu. Bai, duela aste batzuk itzen genuenean, Bienako museoen patzuergoak ireki dula OnlyFans kontua, behaien artelanak eta erakusteko, ze Instagram eta Facebooken eta horrela zentsuratu egiten zituzten, ze titiak ikusten zian. Zer? Titiak ikusten zian, hombre, joe, denok dauzkagunak. Eta beraiek aipatzen zuten, badirudiela emakume batek museo batean egoteko biluzik egon behar duela. Horrekin erreferentzia egiten zioten, kuadroen eguneko 80, kuadro horretako horien protagonisten eguneko 80 emakumeak direla, eta aldiz artistena eguneko 4 ustet zala. Beraz, hori iraultza txiki bat behar dugu, hori eraldatu behar da. Bai, protagonismo asko. Obretan, baina obren atzean ez hainbeste, ez? Eta bai, baginan, pintoreak egungileak, zeramikagileak, eskultoreak eta baziran, baina artearen historiak ez ditu aipatu edo ez ditu aitortu. Eta hori zegaitxik ematen zan. Askotan zan, tema biologiko baten gaitxik. Osa, sentitzen zuten, emakumeak izan da, ez dinera gai, gure sentimentuak espresatzeko, ez zirela berdinak emakume batek egiten zuena, edo gizonezko batek egiten zuena. Ez egon nivel berdinean, ez? Eta hori aitortzen zuen artearen historiak. Orduan, emakumeek, euki dute hor, ez dakit estereotipo bat, betidanik, ez dina baimendu, artearen historiako parte izateaz, ez? Eta, baina, egon dira emakumeak artearen historian, eta egon dira bai, muga hauek, aportu dituztenak, eta saiatu direna pixkat guztia aldatzen. Adibidez, Europan, erdiaroan, bazegoen emakume bat, Christine de Pizan, ditzen zena, eta, hau da, 14 mendeko emakume bat. Eta hau zen poeta, ilustratzailea eta idazlea. Eta beran bizitzan 40 lan publikatu zituen. Orduan, bere gaiera bai garrantzitsua zen. Baina, berak esaten zeban, bera zala privilegiatu bat. Beran garaiko beste emakumeak ezekaten hezkuntza baterako aukerarik. Eta pentsatzen zeban, hezkuntzako aukera izan da, gizonezkoen edo gizonezko baino gehiago sortu zutela, alko zutela.
Eta, bueno, garai hortan olako emaku bat izatea esan, super feminista eta opresioa zalantzen zuena eta zana super revoluzionarisia. Eta hori, eta hor da 14. garaiko mendekoa, orduan orain dela pila bat mende. Baina ez dira asko egon. Gero poliki agertu dira historiaren zehar, Lavinia Fontana, Isabela Sirani, pila bat artista, baina holan garaiko, igual mendeko bat. Aipatu dezakeguna, ez? Eta dana gutxi gora bera, gai berak lantzen zituzten, eta ez iran, beran lanetan bebai, zekaten gai domestikuak lantzen zituzten, ezin zuten pertsonak biluzik marrastu, adibidez, emakumentzat hori debekatuta zegoen. Ez dekaten aukera, eta klaro, artaren historian hori garai batzutan bilustutako pertsona bat margotzia zen estatus bat. Bai gaiak estatusa ipintzen zuten artearen sormenean. Adibidez, esan berdina bodegoi bat marrastea, edo autorretrato bat egitea, edo paisai bat margotzea, ez? Hori bebai, gai bebai, inposatzen zuten bebai, artistaren balioa zenbatekoa zen. Orduan, beraiek esaketan aukera, edozein gai jorratzeko. Eta beti egon dira, horregaitzi bebai, itzaletan. Eta, erakusketa honek, Txandelmoko erakusketak, nahi dau pixkat, argitaratu edo erakutzi urteetan zehar Gipuzkoan eukiditxugun artistak. Ez bakarrik Gipuzkoan, baita Santelmo Museoan erakutzi edo erakusketa desberdinetan parte hartu duten artista desberdinak, estatu mailakoak, bertan egon direnak eta pixkat itzaletan geratu direnak, baina erakusketa honekin ematen direna pixkat, garrantzi gehiago emango dienei, eta ezagutzaraztera bultzatuko dienei. Asko dira nahiko izen ez ezagunak. Orduan pixka da laguntzeko erakustera badaudela artista emakumeak, eta sartzen dituztela gauza interesgarriak. Ginen bagararen bi komisariek ere, esan dute zerbait honen inguruan eta entzun egingo du. Artean historia ikusgarri iten duten leku bat, ez? Eta, ikusten dugun gabezietako bat da, behin eta berriz ikusten dela, bilduma guztietan dela, emakumeen portzentaia beti oso txikia dela. Eta hori dela eta gure erakusketan helburuetako bat izan da aztertzea, zergatikan, ez? Portzentaia txiki horren zergatiak non dauden erroiek. Erakusketa hau Santelmo Museoaren gonbite batetik jaio zen. Orduan erakusketak egiten duena da emakumezko hoien lanei balioa eman, ikusgarritasuna eman, ikusteko aukera ematen digu, baina egiten du diskurtso baten barnean non aztertzen dugun museoek ze paper bete duten artearen sisteman, emakumezko hoien lanak baztertuak bigarren mailan geratu izatean. Garazian eta izea Barzenila dira, ginen bagara, emakume artistak erakusketa honen komisariak, eta, labur balin bada ere, uste dute, Maria azaltzen ari zenaren girotik, pixkate azpimarratu dutela, ez zein den honen giroa edo, ez? Hori da, eta bai garrantzitsua zer gertatu dan artearen historian edo artearen inguruan hau gertatzeko, ez? Ikusten dugu moduan, erakusketako komisariak emakumeak dira. Horre bai garrantzia daka, ez? Azkenean gero eta gehiago agertu direla museoetako komisarioetan eta abar, eta goi postoetan emakumeen presentzia. Orduan horre bai aldatu egin dau pixkat egoera eta egin dau emakume gehiago agertzia museoetako bildumetan. Beraiek esan dutenen arabera, Santelmok museoak berak eskatu zien, eta okerrez banago, Santelmoko zuzendaria Susana Soto da emakumea dela baita. Beraz, komentatzen zenuenan, ze gertatuta geroz eta artelan gehiago edo geroz eta emakume artista gehiago ikusteko, postu horietara baita emakume gehiago iritsi direla, eta emakume horiek agian gizonek baino azkarrago igertzen dutela gabezia hori, ez? Eta aldatu nahi dutela. Hori da, egia da. Ez que azkenean kultura mailan gero eta emakume gehiago ditugu, orduan horre ekarpen ona da, ez? Eta gero investigazio falta. Oin arte, ez da investigatu asko emakumearen presentzia ontaz. Eta honek kulturalki azkenean emakumean presentzia gehiago egonda, investigazio gehiago sortu dira, eta horrek egin du
artista askoren lanak ezagutzaraztea. Gero hezkuntza bai, garai batean emakumeek ez dakagun posibilitatea hezkuntza jasotzeko, eta, bueno, gero eta aukera gehiago ditugu, eta bueno, horri, poliki badoaz, eta nik uste dut oso interesgarria dela erakusketa hau, azkenean egiten dau begirada bat atzera, ez? Ikusteko, garai batean zergaitik emakumeak naiz eta sortzaileak izan ez dira artearen historiaren parte, eta gero begirada bat aurrera, bagara batera, ez? Presente batera edo etorkizun batera. Dala, ze artista ditugun eta ze artista dauden aktiboan gaur egun gure estatu mailan eta baita gure inguruan ere. Aipatu du Mariak hezkuntzaren gabezia eta gogoratu naiz Goiuri duela oso gutxi Matrioskaz dokumentalaren inguruan aritu ginela. Eta, bueno, hartzen dituzte, hainbat emakume migratzaile aintzat, ez, dokumentalaren ardatzak edo eraikitzeko, eta eurek zenolako arrakasta lortzen duten atzerrian, hezkuntza lortu zutelari esker, kasu honetan, gehienak Errusia ingurura joan ziren, ez da? Sobietar Batasunera bai batzuk Ukrainian eta egon ziren. Eta kontatzen zuten nire, ez dakit, familiarrak edo nire aizpa edo hemen geratu ziren, eta ez dute etorkizunik izan, ez? Ez dute hezkuntza baterako aukerarik izan, eta guk bai, eta batak izan zen gero Kuban egon ostean ikertzaile mediku ikaragarria, denek zuten oso bizitza interesgarri garrantzitsua, ekarpen handiak egin zituzten. Ze urteak kokatzeko hau izan zen frankismo garaian. Hori da, 80 urte inguru dituzte oraintxe, hauek 41. urtearen bueltan alde egin zuten, ez? Baina horrek ikasi zuten 60ko hamarkadan, edo, formako hezkuntza oinarrizkoak kaso lehentxeago. Eta uste dut horrek oso garbia dirazten duela, ez? Olako harrakalak nondi datozkigun, hau dena ez dela kasualidate hutsa, azkenean ukatu zaizuela espazio bat, eta aukera mordoa, ez? Bai, hori da, eta ez dugu astu bihar, oindala 50 urten hemen diktadura batean geudela, que horre bai indau gube bai atzerago egotea, beste herrialde batzuekin konparauta. Kulturalki, sobre todo, igartzen da pilua, eta hori beti esaten dugu, ez? Azkenean, ondiokan, estatu mailan ez gau, ezela hain garatuta beste Europako herrialde batzuetan moduan kultura munduko hezkuntza batean, ez? Eta horrek zer ikusia da gero sortzen dugun gauzetan. Azkenean nivela, azkenean ez da izango inoiz berdina, batek dakanian hezkuntza puntu bat, eta beste batek dakanian beste hezkuntza bat. Eta hori pasatzen da, herrialde askokin ondiokan ez daudenak puntu honetan garatuta. Orduan, baina hori, poliki aldatzen goiazen, eta hobetzen goiazen. Eta erakusketa da, baina bebai, ekitali desberdinak antolatuko dituzte honen inguruan, interesgarria da bebai, hori azkenean erakusketak gaur egun bebai, presentzia asko izatea ez bakarrik, Santelmoko museora bizitatzen, baizik eta hitzaldi desberdinak musika eta ikuskizunak bai antolatzen, ez, erakusketakin bat. Eta bai, zertzen baldin bazarete Santelmo museoan, badaude bizita gidatuak antolatuta, komisaria desberdinekin, beraiek eramango dituzte bi pare bat bizita gidatu, eta baita bai konferentziak pertsonai desberdinenak, ia denak emakumeak, ia denak ez dakit, ez denak dira emakumeak emandako hitzaldiak, musika kontzertuak, ikuskizunak, bertso saio bat eta dana badao, eta dau zinea baita, Women Art Revolution, emakumea batek egindako pelikula bat begai ikusi halko dozue. Orduan, hori, azkenean bebai garrantzitsua da bakarrik erakusketa bat ez izatea, baizik gauza desberdinak egotea, eta horren bebai gerturatu aldu espazio ontara, jende asko igual esan animatuko beste era batean.
De hecho, gordailuan bebai, badakate bizita gidatuak honekin zer ikusi dakatenak, gordailukoa gure lagunak. Bai, pentsatu dute ordaindu iten digula aipatzeko, baino ez, guk aldarrikatu nahi duguna da, sekulako arribitxia daukagula hemen, gure etxe ondoan, eta jende asko ez zuela ezagutzen, eta pena badela. Bai, badakate bizita gidatua, erakusketa honen inguruan bebai. De hecho, erakusketan dagoen lan bat, nik gordailuan ezagutu nuen, bizita baten, eta ontzen, San Telmo museoan dago, ze segurazki San Telmo museoko parte izango da, eta batzutan, gordailuan dakate gordeta. Eta ontzen erakusketan dago. Así que, oso interesgarria sartu San Telmo museoko ere orrialdean, eta bertan ikusi aldozue egitara guztia. Eta bestela, badau beste plan bat, emakumeekin zer ikusi dakana, Donostin ez baldin bazauzie, edo Donostira etortzeko aukerarik ez baldin badakazute, Guggenheim museoak bebai antolatu du, erakusketa badaka ontxe bertan bebai, emakume, abstrakzioko emakume artiste buruz. Eta Guggenheim museoak ontxe bertan daka emakume abstrakzio gileak, eta beste alde batetik Alice Neal. Dala, beste artista, estatu batuetako artista bat, bebai, nahiko gai feminista, rasistak, eta, kapitalismoaren kontrako pixkat kritika edo egiten duena, beran lanekin, eta hau margolaria da, New Yorken egin zuen lan gehien bat, eta, biak dira emakumeek sortzaiek sortutako lanen buruzko erakusketak, beraz, Guggenheimean bebai, ikusi alditu emakume sortzaileak eta artistak. Eta emakume abstrakzio gileak bebai oso interesgarria, azkenean abstrakzioari buruz hitz egiten dugunean, zein etortzen jako burura. Kandinsky. Edo Pollock. Bai. Edo Rothko. Bai. Baina badaude pila bat artista emakume abstrakzio gilea direnak. De hecho, lehen emakume abstrakzioko sortzailea emakume bat izan zen. Eta gaur egun eman zaio pixkate garrantzia honeri, ze lehen, sorkuntza moduan beran lana esan aipatu. Bera da Ilma Afklint, eta bebai badago Guggenheimeko museoko erakusketa honetan. Erakusketa antolatzen du Guggenheim museoak eta Pompiduk, eta bai erakusketako komisariadoa bebai emakumeak egiten dituzte. Ez dakiz ze baratzen da, baina bai, emakumeak erakusteko emakumeak behar ditugu. Orduan, hori, animatzen dezuet bebai Guggenheimera gerturatzera. Bueno, eta hauek, artelan hauek sinatuta daudelako eta ikerketa lan bat egon delako eta ezagutzen ditugulako, baino zenbat izango ote dira gizon izenarekin firmatutako lanak, baino emakumeek egindakoak. Ari zinelako goatzen egin ditzan Margaret Kinen kasua, berak margotze zitula pertsonak begi haundi hoiekin, eta urte luzez pentsatu izan dugu bere senarrak egiten zituela artelan horiek, jakin dugun arte ez Margaretek ite zitula eta senarrak sinaz zitula kuadroak, baina horrela egongo dira. Ja, bai, pila bat, eta ondiokan ez ezaguna dienak, Claro. Eta gero beste asko bai gizonezkoz janzten zirenak, edo bai, eta orduan askoz berrezagoa zekatenak parte hartzea artearen munduan emakumeak izan da baino. Baina bai, segurazki, oraindikan artearen historian topatuko ditugu artista pila bat ez ezaguna dianak. Zorionez topatuko ditugu, eta zoritxarrez asko ez ditugu ezagutuko galduko ziren, euren sinadurak, euren autoretza galdu egingo zen. Bai, eta hau, esaten dutzuet, aztertzen diren gauzen artean, claro, porque adibidez, Afrikan sortu diazen edo Ego Amerikan sortu diazen artearen barruan askoz da aztertu. Ez dalako interesatzen. Takit. Orduan, hor bai beste azterketa bat egon biako zen. Mariala Espiurrek
gai zinez interesgarriak ekartzeaz gain, musika honek hartzen digun, Segurako playlistak egiten Ze ditu. temazoa, Maren Latzonen All My Storms hau. Kantutzarra, About you in the town, they saw you around, but I can't stay, 'cause I can't make you. And all my storms are named after you, and all my words talk about you. In the town, they saw you around, but I can't stay, 'cause I can't make you love me. Maria Laspiurrek proposatutako kantuen artean bakarra geratzen zaigunez, egingo dugu gauza bat. Itxiko dugu, agurtuko dugu, oraindik zerbait esateko izango du Noski Mariak, eta ondoren lasai entzungo dugu geratzen zaiguna. Ondo iruditzen zaizue? Vale. Primeran. Beste zerbait kontatu nahi zen digun. Kuriosidade moduan, ja. Nik miresten ditut artista asko eta abeslari hauek, gaurko playlist guztia dira emakumeak. Eta Maren Latson, gaur ez dakize pasatzen jala, entreke nau pixka eta fonika, Maren Latsonek grabau zeban abesti hau, eta diska guztia, Madrilen egonean ni, de hecho, nik nekan estudioa, musikako estudio baten bekaldean. Orduan, konpartitzen genuen dena, bazkaltzeko tokia eta dana. Eta Maren Latson egon zanean grabatzen dizka, berakin egon nintzen. Bazkaltzen eban egunero eta dana, eta gero atera zan dizka, da izan zan, oso polita. Nola zan estudio, guaziz izenez? Bai, el invernadero ditzen zan estudio. Ontsen ja ez da existitzen. Brian Huntek zekan estudioa, eta ontsen Brian Hunt, junda bizitzera Santanderrera, eta gertu sortu dau beran estudio berria. Baina bai, eta han sortu zan dizka, eta orduan izan zan, gero ukitzea parte, azkenean gegoazen hor estudixuan, eta entzuten eman igual, 10.000 aldiz, zati bera, eta zan, ai, por Dios, bukatuko duten izan. Eta gero entzuten dauzunean bukaeran, zelan geratu dan dizka guztia, eta alako abesti politxak, oso guai dau, oso guai dau. No es como yo me la imagino. Tulsaren Jo no nazi hasi kantuarekin, agurtu egingo dugu Maria Romero Laspiur, hasiko balitz kontatzen Tulsarekin lotzen duten gauza guztiak, ez dakiz ze pasako zan hemen. Maria Romero Laspiur, mila esker. Eskerrik asko zuei. Eta, hemen dibiazetara berez elkar ikusiko du. Hori da. Aio. Agur. Año a año me fui haciendo así. No recuerdo con claridad aquella noche, apenas una quemadura en el corazón y las manos manchadas de un misterioso brebaje, una mirada al cielo pidiendo perdón. Solo ha sido un tropiezo, que crea que merezco su compasión, que me quiera como una hija, que su amor sea incondicional, que piense que aquello que hice se podría perdonar. Yo no nací así, yo me fui haciendo así. Poco a poco, año a año, me fui haciendo así. Poco a poco, año a año, me fui haciendo así. Me fui haciendo así.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta sorkunen kantu honekin, Urazpian kantuarekin, hain zuzen ere murgilduko gara Urazpiaren giro horretan, edo urpean. Duela aste pare bat, azaroaren 18, 19 eta 20an, edo horren atarian aipatu genizuen, Zimasub, Donostiako itxaspeko zinemaren nazioarteko zikloa, bazetorrela, bere 45. Edizioan, eta gaur tartetxo hartu nahi izan dugu, ura aztertzeko, baino batez ere badatozen egunetan ere Eibarren, eta aurrerantzean beste hainbat Euskal Herriko txokotan, Gipuzkoako hainbat herritan izango den ziklonen jarraipenari heltzeko. Bueno, jaialdi honen ziklonen helburua urpeko mundua ezagutaraztea da, baina ikusentzunezkoen bidez mundu osotik datozen lanak bilduz eta planeta beraren bi aldeak erakusten dituzte. Batetik, giza baldarkeriaren, utzikeriaren errealitate gordina salatzen dute, ekosistema osoak kaltetzen eta kaltetzen dituen alde hori, eta bestetik argiaren eta kolorearen ikuspegi baikorrare badute, itxaropentsua, gozoa, planeta osoko itxaspeko ondo askotan oraindik aurki daiteken unibertso sinestezin hori erakutsiz. Itxas enbaixadoren, itxaspeko argazkilarien eta bideogileen arteko komunikazio kanala da Zimasub. Bai eta urtero nazioarteko ekitaldi hori egiten den zinema aretoak bisitatzen dituzten milaka pertsonen artekoa ere. Bere ospea, grina, borondatea, talentua eta itxasuarekiko maitasuna biltzen dituen, lehiak eta azken finean. Elkartu ditu unibertsoak orain berori. Eta atzera begira jarri eta aurrera begira ere jartzeko Real Sociedad Fundazioko proiektuen arduraduna dugu telefonaren bestaldean. Inigo Dia de Cerio, arratsaldeon eta ongietorri bigarren kafera. Arratsaldeon. Bueno, 2021ko edizio hori esan da bezala duela aste pare bat abiatu zen, Donostiako Antzoki Zaharrean eta Akuariumean egunotan Eibarri dagokio lekuko hartzea, aipatuko ditugu gero bestelako hitzorduak, baina zertan hasi aurretik Inigo eskatu nahi genizuen, pixkate Donostian azaroan izan den aurtengo edizioaren abia puntu hori baloratzea, ze jakin badakigu sari asko banatu dituzuela, goi-mailako filmak egon direla bertan, baina giroare paregabea sortu dela garai arraro xamarra hauetan. Bai, egia da, aurrek urtean ere aurre atera genuen, ez gure indik nola, baina Donostiko bakarrik jendeak disfrutatzeko aukera izan zuen, mugikortasun neurriak mediotu delako, eta aurten berriro berreskuratuko dugu pixkat, bai aforoa, bai jendea, bai girua, eta egia da, festival oso berezia dela, oso polita, eta toki eta jende desberdina elkartzen dela Antzokian hiru egunetan zehar, gozatzeko, gure itxasoa dauzkan altxorroiek ikusteko eta hori disfrutatzeko. Entzulari Inigo arraro egindakioke, Real Sociedad Fundazioa horrelako ekimen baten atzean egotea, baina argitu behar dugu asko direla, sustatzen dituzuen jarduerak, noiztik eta nola itxaspeko zinema ziklonen atzean? Urteak dia, egia da urte batzuk zailtasuneten batzuk izan zituela zinemalde honek aurrera ateratzeko, eta gure urpeko sekzio bat daukagula, hori jende asko ez daki, baina reala 4 sekzio ditu, pilota, hokeia, nesken hokeia, atletismoa, eta urpekoak, eta urpeko sekziotik klubari izan zioten laguntza batzutela festivala aurrera ateratzeko, eta horregon ginen, eta ordutik honea oso pote gaude, egia da gure urpeko sekzioak kide baino gehiago ditula, eta beraien lana oso polita da, bai kompetizioan, eta baita kompetiziotik kanpo dituzten gautetan orduan, urteak dira sustatzen proiektu hau eta festival hau. Aipatu dugu pixka bat zikloaren filosofia Inigo zein denez, urpeko mundua ezagutaraztea, eta gure itxaso eta ozeanoen errespetuan eta zaintzen kontzientziatzea, baina balore hauekin oso lotutako ikuslegoa izaten da bertan, edo mota askotako ikusleak hurbiltzen zaizkizue bertara?
Bueno, egia da, mundu hortan dagoen jendea, bada sentsibilidade gehiago daukana eta gehien gerturatzen dana, baina egia da, aukera polita dela, kanpotik edo giro horretatik kanpo dagoen pertsona asko bertara gerturatzeko, eta ezagutzeko bai altxorrak eta baita gure eraginak daukan gabeziak eta nola ondatzen ari gea gure itsasoko ekosistemak eta natura. Orduan, bi alde horiek betetze ditugu eta gero eta jende gehiago elkartzen da kanpotik datorrena esate baterako. Hor, kontzientziazio lan horietan garrantzia berezi hartzen du txikizikloak aurrekin egiten duzuen lanak, Inigo. Konta iguzu zer den txikizikloa? Azkenean txikizikloa festival honen inguruan sortutako iniziatiba bat izan zen. Hasiera batean, festivala azaroaren 2. astean izaten da normalean, eta aste guztian zehar, egunero Donostialdeko ikastetxe desberdina eta gonbidatzen diegu, usatzen diegu gonbidapena, akuariumera etortzeko eta bertan saio batzuk egiteko, ingurumena eta gure itsasoei inguruan egiteko, Gero hori akuariumen bizitarekin komplementatzen da eta bertan sentsibilizazio programa bada, baina hortik aratago jungea eta orain ja ikastetxe horietara aurretik unidade didaktiko txiki bat bidaltzen diegu lan batzuk egiteko eta guren ekosistemen zaintzaren inguruan eta honekinen kudeaketaren edo ez erabiltzea edo ondo erabiltzearen inguruan ere saiatzen gara pixkat gai hori lantzen eta egia esateko oso pozik bukatzen degula pasatzen ikastetxe desberdinek parte hartze dutelako eta benetan feedbacka oso politezatzen dalako. Aipatu lehen Eibarri dagokiola intxe lekukoa, atzo abiatu eta igandera bitartean bertan izango baita Zimasub, baina txikizikloa atzo eta igandean, azken finean, aipatu duzu Donostialdeko ikastetxeekin elkarlanean aritu zaretela, baina orain helburua horixe da, batetik, zikloaren lan hori erakustea beste inbaldekutan, baina aldi berean herri horietara joan eta bertako ikastetxeekin ere txikiziklo hori gauzatzea, ez? Hori da, orain dela urte batzuk jakortatu ginen, proiektu hau politegia zela Donostira mugatzeko, ez? Eta, azkenean realak Gipuzkoarekiko, begira hori daukagula, reala Gipuzkoa dela, eta, Gipuzkoan zabaldu nahi dugu proiektu hau, eta ja, horret dela 2 urtetetik honea, 6-8 herri desberdinetan egoten gara, aztontan Ibarren tokatzen da, baina, Zumaia, Lasarten, Hondarribin, eta bestein bat tokitan egon geha proiektu hau zabaltzen, eta espero dugu hemendik ere etorkizunera herri horiek areagotzea eta toki gehiagotan egotzea. Inigo, ze izan da aurtengo ediziotik nabarmenduko zenukena? Akaso normaltasun batera bueltatu izan ere bada ez, nabarmentzekoa, baina ez dakit izan dituzue film asko, jende asko, ez dakit zerbait nabarmenduko te zenuken? Antolatzaileekin hitz egin da, gure urteko zuzendariarekin hitz egin da, eta esan digute, harrituta daudela, nola, gero eta lan gehiago jasotzen dituzten, lehiaketa hontan parte hartzeko, ez? Badirudi berriro, 25 edizioan gaude, beti fama izan du, baina gero eta lan gehiago iristen dira, lehiatzeko, eta gero eta kalitate gehiagozko lanak direla, ez? Orduan, gero eta jeltasun gire ditu ere basari horiek edo premio horiek banatzeko, baina badirudi festivala ja instauratuta dagoela, eta, jendeak, munduko jendeak, editorea, guionistak, baita kamarak ere, gero eta gehiago parte hartu nahi dutela, eta guretzat, hori oso albiste hona da, porque, kalitatea gora joa, gero eta zaiago aukeratzea irabazlea, baina, produktuak eta gero eta borobilagoa dira, orduan, askuntza hori badirudi badator ere alde hortatik. Streaming bitartez saioa jarraitzen dutenek aukera dute ikusteko, Oiana Goiuri, Inigo gaipatzen zuen hori, hemen zinemagintza oso landua dago, uste dut urtetan akaso ezagunagoa izan den mendi filmeen giroan ere hori nabarmena izan dela ez, ikusi dugula zinematografia ikaragarria giroietan, baina urpean zelan egin daitezkeen ikusita ere, uste dut, txundituta gera gaitezkela, mentxari gara ikusten, bai batzuk noski, itxasertze inguruetan, baina urpean txertatuta ere, ze irudi?
Eta oso zaila da gaina, Horrelako argazkiak eta bideoak lortzea, zezuk, pentsa ezakezu, ez dakit, ez? Arrai hau ze polita, baina zu saiatzez argazki bat iten, eta gero esaten duzu, eske, hemen kamaran ez da inpolita, bizitza errealean politagoa da. Eta, berez oso politiak dian ingurumenak eta gauzak, baina gero kamaran harrapatzea ez da inerreza. Eta nik uste ere azkenan erakusten digula mundu bat askorentzat oso ez ezaguna dena, ez? Adibidez, nik ez dut sekula olako animaliarik ikusi, olako arrainik ikusi, pertsonan. Orduan iruditzen zait oso zinemaldi politia ere badela horretarako, ez? Beste mundu berri bat ezagutzeko. Ni badut lagun bat duela gutxi Maldibetan egon dena, urrazpian, erakutsi zizkidan bertan ateratako bideoak, eta nik esaten nuen, baina hori existitzen da. Bai, karo. Eta ze mundu dagoen hor ezagutzeko, eta olako aukera hori ere ematen digute, ez? Gero kontzientziazio lan hori ere oso garrantzitsua dena, baina zoragarria da, ez? Horrelako lanak egiteko Inigo kamera erabiltzen jakin behar da, eta hor badaude urazpien patroi oso konkretu batzuk, argiarenak eta, baina hortarako urazpien ibiltzen ere jakin behar da, eta zinema zikloaren giroan ere horrelako lanak ere bultzatzen dituzu, ez? Ez zuen urpeko sekziotik eta beste herri batzuetakoekin, jendeak ere ikas dezan, ez? Urpean murgiltzen eta lan horietan aritzen, ez? Bai, iniziazio programa horiek beti daude, eta, iristen dien proiektuak eta zikloan ikusten direnak, pertsona profesionalak dira, oso mailandriko produktuak dira, pelikula, filmak, kortoak ere bai, eta, lan hori ere bai egiten dugu gure urpeko sekzioan, ez? Eta nire gustatzen zaidan gauza bat da, pelikula hauetan edo bideo hauetan ikusi itzazkegula bai urrutiko animaliak, baina baita ere uztartzen da bertako paisaiekin, badaude korto batzuk, hemen gure Kantauri itsasoan hartutako irudiak, eta hemen ez ditugun ezagutzen ere arrai batzuk ikuste ditugula, eta nik uste ere ezagutzea zazten dula, bai urrutiko ekosistema ezberdina, baita gertukoak ez, bai gure Euskal Herri inguru hontan, eta baita, Espainian zehar dauden beste toki zoragarri batzuk ere bai, baina askotan ez dala hain urruti junbeare, eta hemen bertan dauzkagun animali batzuk ere nik ziklo hauetan ezagutu ditu. Hemen Euskaditik edo Gipuzkoatik dabil, behitut ze albistea ez, enteratu naizena, baina bai, lan hori profesionalak egite dutela, baina hortan ere jarduten dira gure urpeko lagunak. Eibarren abenduaren batetik Laura, Irunen ondoren urtarrian, Otsailean, Lasarte horian, Martxoan, Hondarribian, Maiatzean, Errenterian, Zarautzen, Ekainean, Zumaian, Urrira begira, Donostiara bueltan, datorren urterako datak ere badira, baina tartean oraindik ere, hainbat herriekin elkarlanean zarete Inigo, datak izten jarraitzeko, eta inork interesa balu, garbi dauka, ez, Real Sociedad Fundazioarekin, eta bere proiektu arduradunarekin harremanetan jartzea besterik ez du, eta ziur, zuek ere gustora ebiliko zaretela herrietan barrena horrelako lanak erakusten. Noski, gainera, garbi daukagu, futbola dela, gure mundua hori dela, baina gure mundutik aratago, daudela gauza asko egiteko, eta, guk ere hor paper txiki bat jokatu nahi degula. Orduan, horrek urtean esatik ditut, 1.500 gazte baino gehiago pasatzen txiki ziklo desberdinetatik, eta, azkuntza hori, norbaiteke parte hartu nore baldin badu, akitzen nun gauden, eta reala potzopik bere fundazioaren gitartukungo da, eskaera horiek asetzera. Inigo Díaz de Cerio, eskertzen dizugu guretzat hartutako tartetxoa, benetan ikaragarria ziklo hontan ikus daitekena eta egiten duzuen lana, eta espero dugu txokoren batean edo bestean guk ere gertutik harrapatu eta gozatu alizatea. Eskerrik asko zuei. Izan ondo, aio. Gabur. Urazpian gustora egon gaitezke, baina gu azalean gabiltzala, urgiroan Mikel Urdangarinen uradakartzutonekin ere amurgilduko gara saioaren bigarren zati.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Bai, atera gara urpetik, baina egia da, doinu hobek entzun da, norbaitek pentsalezakela oraintxe hortxe gabiltzala, lupien eta abakanduen artean. Baina ez, urpetik atera gara, ateratzeko gogoa daukagulako, zubia badator, asteburu luzea, eta gaurtik hasita, arte eszenikoen inguruan 11 plan dauzkagu zuei kontatzeko, eta nik atxix egiten ez badut behintzat, Oianak kontatuko dizu eta bezala, bai, atxix gura zetorki den. Esan behar nuen ostegunero bezala, Oianak ekarri bertzituela, arte eszenikoen inguruan, dantzaren eta antzerkiaren inguruko, hainbat eta hainbat proposamen, ikusi dituzu batzuk, aurreko asteburuan, Oiana? Bai. Ikusi duzu? Joan den ostiralean Lubaki lainotxoa ikusi nuen eta larumatean Altsasu. Eta? Ondo. Den nazio kontatuko, kotxaua, konpromiso baten ez dugu jarriko. Bai. Baina Durangoz gain, eta Euskararen nazioarteko eguna, bihar izateak dakartzan ekitaldi ez gain, ekitaldi pilo bat badaude. Bai bertan noski, baina hortik garatagokoak ere bai noski. Bai, nik esan du Lubaki lainotxoa ikusi nuela, eta orain txekorrika juten batzeate, Sopelako Kurtzio Kulturetxean gaur ere, 6etan ikusteko aukera izango duzue. Horrez gain, gaurko beste proposamen bat, tabernaria. Instrukzioak botatzeko ondo kaina bat. Aipatu genuen aurreko astean ere uste dut, hau poltsiko antzerki moduko pieza bezala sortu zen, Bilbon, eta 3 ametsa trinketeko tabernan izango da atxaldeko 7:00. Uste dut emanaldia bentzat leku aproposa benetan. Nik ez dut inor kritikatu nahi, ez? Guk ere, irratian ere egiten ditugu gauzak batzutan hobeto da bestetan okerrago. Ona esango dut, kaina on bat ateratzen dizutenean, benetan ondo botatako kaina bat, hori plazerra handia da, hori maite dut baterako gordeko dut. Eta nola gustatzen zaizu edalontzian, kopan, ez? Hori ere badao, kaina ez da kopan. Aspaldi naiz, tarifa plana. Denerako kopa. Dena kopan. Aldatzen da, Izan rona Coca-Colarekin, izan ardoa, izan garagardoa, izan pentsa hemen batzuk eregia hartuko dute, baina sagardoa ere kopan. Wow! Bueno, nik esan behar dizuet, 3 ametsa trinketeko tabernan, inmaizeneko tabernari badaula, kainak oso ondo atatzitunak, así que... oso ondo. Begira, orduan bertara joaintz. Ez dugu saiontan alkoholaren apologiarik egin nahi, gainera arratsaleko 5 eta 10 dira. Ez baino tabernaria handa. Hori da, kainak ondo botatzen. Ados, kontua da, honen atzetik, 3 kortxe, azukre asko eta brandi gehiegi. Igual gure brandi gehiagirekin etzitakoak gote gara. Bai, gaur ikusteko aukera izango duzu Ondarroako Beiko Zinin atxaldeko 7:00. Ostirala, bihar, Euskararen nazioarteko eguna esan dugun bezala, beraz zuen herri eta hirietako programetan begiratuz gero, seguru 1000 ekitaldi eta aukera gongo direla, baina guk beste batzuk ere aipatuko ditugu. Estokero Bergarako seminarioan izango da atxaldeko 8:00, Amua, Elorrioko Arriola antzokian 8:00, eta larunbatean berriz, Aierrako herrigelan izango dira arratsaldeko 8:30. Andreza Arraren manifestua ikusteko aukera izango duzue, Zarauzko modelo aretoan atxaldeko 8:00. Aurrekoan Iraia Eliasekin hitz egin genuen, eta Metro Kuadrokarekin egindako lan hau da. Mariluz Estebanen olerkiak hartzen ditu, eta irakurraldi performance moduko bat da. Poema bisual eta antzeztuak ditu, eta horrela, poema hoiek taularatu egingo dituzte Mariluz Estebanekin batera, ero laguntzarekin. Irabazi begira hementxe Tolosako Leidorren izango dugu atxaldeko 8:00, Jon Plaza Olak egindako bakarrizketa bat da, galtzaile, irabazde, horrelako hausnarketa bat ere ematen du zer den irabaztea. Birritan bortxatua, Amorebietako Zornotza aretoan, ordua oraindik zehazteke zegoen, Erradikala ginen, Amurrion 8:00, Euskainolitiz, biharko egunarentzat akaso egokia izan daiteke, Oian Begaren bakarrizketa hau, aurreko batean aipatu genuen, Bermeoko Kafe Antzokian izango da 8:00, eta Euskararen erabilera informal hori edo nola erabiltzen dugun Euskara zenbait arlotan, sexuan, irain bezala, eta pixkat horren inguruan komedia edo umorea erabiliko du. Atzerrian Lurra Garratz, Baionako
MVC Polo Beirisen izango da txaldeko 7:00, agian gero Joanak esango du beto. Berdini dantza taldeak beti abenduaren 3 egiten du bere ikuskizuna Donostian, aurten ere hala izango da, eta gazigozo izango da ikuskizun hau. Donostiako Victoria Eugeniako klubean da, atxaldeko 7:00. Ez dakit klubarena, leku guztietan ez du kluba jartzen, ni harritu ninduen, baina hala dirudi, eta dantzaren zentzua zein ote den bilatuko dute. Dakit badakizuen, berdini dantza taldean sindrome de Downeko dantzariak daude, eta beti esan bezala, abenduaren 3 estreinaldia izaten dute. Beste ikuskizun bat, Errimak Bioinetan dantza eta bertsolaritza uztartzen ditu, Ahatik konpainiaren lan honek, eta Gaztezenan Donostian atxaldeko 8:00 izango da. Garaiz, 60 TM, Mugmus laborategiaren lana da, estreinaldia orain dela gutxi egin zuten, baina hau da hola ikuskizun berriaren lehen emanaldietako bat, Andoaingo Bastero Kulturgunean izango da bihar 8:30, eta lanaren gaia edo hausnarketa bat egingo dute denboraren inguruan. 2 dantzari egongo dira, 2 musikari eta idazle bat, eta idazle hori kasunetan Garazi Kamio izango da. Kuaderno hartu duzue, boligrafoa tintarik gabe geratu zaizue, eta oraindik ostiral gaua da. Larun bata... Badator, ere? Badator, eta betia dator. Baina egia da batzuk izango zaretela, dagoeneko garbi izango duzuela zuen plana. Eta ostiralean, nekatuta lan amaitu, eta etxean giro goxoan egoteko joera gehiago duzue, eta larun batean tope, eta aldrebez, edo, larun batean ere gauz asko dago ikusteko. Bai, adibidez Maitasunaren itxiera, Sopelako Kurtzio Kulturetxean uste dut egunero zerbait zegoela. Eta hau, larun batean Maitasunaren itxiera 8:00. Gainera hemendik pasa dira hainbeste, ja ematen dula Danuntza familikoa direla, ez? Bai. Erik eta Uin, hemen izan ziren hauek ere, Gernika Lumo Kulturetxean 7:00, esnatu naiz, Andoni Mutiloarekin Bergarako seminarioan. Bai, eta datorren asterako ere badazka. Hoixe, bai. Bi Beyoncé izan genituen estudioan. Bai, eta Bergaran izango da txaleko 8:00. Tarzan tratamenduan, honi buruz ez dugu hitz egin orain arte. Sopelan izango da, baina 6:00. Angelotti, psikologoaren gana, zoologiko batean lan egiten duen pertsona bat joango da, langile bat, eta zergatik animaliak askatu egin dira, eta kaosa dago hirian, eta holako zerbait, eta berak psikologarekin hitz egiten duenean, berak ez du bere izena zein den esaten, berak esaten du, bera Tarzan dela. Hala. Eta orduan egingo dugu hor bidaia bat Tarzanen bizitzaren inguruan, Tarzanen bizitzako pasartez berdinetan, eta holakoak. Nik badaukat, kuriositatea, eta bilatuko dutea gonbidatu ematek arrezak egun urtarritik aurrera. Ados, bai, ze oraintxe hasi dira ikuskizun honekin lanean. Oso Jane ona izango zinatekezu. Bai? Bai. Zergatik? Zure goxotasunagatik, eta... Begira, behandu nabil? Kaso ez dago Janeik. Agian ez. Prestatu ezakegu musikal bat. Prestatuko du? Venga. Eta Tarzan zein izango da? Ez dakit, zu. Ez. Ez, Nitxita. Nik uste hau dena prestatu lasieratik bukatuko ez, Nitxita. Oian, agozat esango dizut. Botatzen baduzu serio musikal bat prestatzearena, badakizu prestatzen bukatuko genukeela. Baina ez da egit komeni zaigun. Leno, nork esan du? Duela Mariak. Mariak maite dutean. Ez da egit. Baina hori ere gure gauza izango litzateke, eta maite dugu hori ere, denbora hori hartzea. Guri, mai Gorostiaga pozok erakutsi zigun, 3B-ko pertsonak izan behar genuela. Bueno, venga, vale, esaten duenet horietakoak, beraz. Bai, hori uste, badaukagula, ez da. Bai. Akaso gehiagi. Denean, nola, txertatuta. Bueno, txinekin, edo Tarzanekin, edo Tagabe, baina hori zera, 6:00 izango da, Sopelako Kurtzio Kulturetxean, baina baditugu larumaterako beste 2 proposamen orain. Bai, eta dantza ikuskizuna dira bi hauek. Nuilla Berrizko Kulturetxean izango da 7:00, Kukaik Tantxakarekin batera egin zuen lan hau, eta Danza sem vergoña.
Azkuna zentroan larumatean eta igandean arratsaldeko 7:00 eta David Marquez da lan honen egilea. Dantza jendeari hurbildu nahi dio eta ordun uste dut izan beharrean horrela ohiko ikuskizun bat, jendea hurbilduko du pixka bat, bere etxean egongo balitz bezala, bere etxean entzungo luken musikarekin dantzan, eta pixkat ikusi ere, dantza hori ere badela, ez? Etxean egiten duguna, musika jartzen dugunean, orduan pixka bat jendeari dantza hurbiltzeko modu bat izango. Ondo dago jakitea, badagoela jendea, Spotifyko, edo dagokion playlistarekin dantza egiten duena, zenik aiz, ezagutzen dut jendea, Spotifyko playlistarekin ardoko pateaten duena. Ego, Juri? Geizto. Nik ere ezagutzen dut orduan, ez? Bai. Baina playlista oso nada, Bai? Larun baterako plana gorduan atzean utzi eta, plan gutxixiago dituen, baina oraindik ere, horriaren iskin batean apuntatzeko modukoak badituzue. Abenduak 5 igandea, Oiana. Bai, eta bi proposamen hauek, ez dakit, adin guztietarako diren familiakoak akaso, ez? Goazen 8.0, Azpeitiko Soreasuneongo 5 eta 7, ez dakit, joango gara, Juri? Ze azkar pasatzen den denbora, ja 8.0 gaude. Bai, hoxe. Ez da posible. Posible da. Ai, ama. Eta beste lan bat ere familia guztiarentzat edo eginikoa, nire beldurrik maiteenak. Atarrabin atxaldeko 8:00 eta hemen izango dira 2 irakasle ikusiko ditugu beldurraren inguruan hausnartzen galderak egiten, baina kaso beldurra ikertze horrek ere beldurra sor dezake. Orduan, bortxo aituko dira. Bueltaka. Uste du nahikoa plan proposatu ditugu Oiana. Bai, venga, gainera astelenean guk jai ez dugu egingo eta Durangotik hainbat proposamen eta botako dizkizuegu. Ai, ze ondo. Bai, Goiuri, uste dut gure entzulei izan diegula inoiz azken egunetan Durangon egongo garela. Bai. Gehiegi igual. Ez diogu zehaztu ze egunetan egongo gara. Baina noiz goaz, nik ez dakitu nahi nik. Astelena, asteartea eta azkena. Hau da. Abenduaren 6, 7 eta 8. Hori da, eskerrik asko inigo. Bai, ikusi dute kontatzen hasi zer, epa. Zenbaki egin naztu naiz. Bai, bigarren kafea Durangoko azokan izango da, bertan sortzaile giroan, uste dut, bigarren kafearen nahiko ekosistema izan daitekeen sortzaile lagun, eta, estimatzen eta maite ditugun hainbat jende eta, sortzaile entzat esan da bezala ingarrantzitsua den itzordu horretan, guk, oporrak poltsikoan sartu, noiz bitartuko ditugu, eta Durangora guaz. Gure mikrokosmosa kotxean sartu, eta Durangora. Gure mikrokosmosa, gure mikrofonoak, gure soinu maila eta gure traste guztiak, eta bertara joango gara. Baina, hori guztia esan da, tira, badugula gure gonbidatua prest, eserita gure laborategian, eta Oianak segitan aurkeztuko dizu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Belar artean bakardadean biluzik dantzan, oinak bustirik lurraren erdian belarrarekin jolasean. Joana Olasagasti, Lapurdi, dantzaria. 7 urterekin hasi zen Ziburuko elkarte batean dantzan. Dantza modernoa egiten zuten batez ere. Eta euskal dantzak ere egin zituen txikitan. Artu egin hau negar malkoak. 15 urterekin, etxean dantza ikasi nahi zuela esan zuen. Eta gurasoek basa egin arte itxaroteko aipatu zioten. Behin hori eginda, berriz ere aipatu omen zuen dantza egiteko gogoa. Eta gurasoek animatuta, Baionan, euskal ikasketak egin zituen. Hauek amaituta, eta 22 urterekin, dantza ikasteko erabaki hartu zuen. Ilargiak erakusten duen, aurpegiaren aurrean eskatzen diet. Etzekien nora joan, baina argi zuen etzuela Parisera edo Frantziako eskolaren batera joan nahi. Beraz, bere dantza irakasleari eskatu zion aholkua.
Honek, Bartzelonara joatea gomendatu zion, Ana Sánchezekin ikastera, Barium eskolan. Bertako audizioak egin, eta Bartzelonak eskaintzen zuen guztia gustuko izanik, han geratzea erabaki zuen. Eskolak, formakuntza urte kopuru ezberdinetan egiteko aukera ematen zuen, eta berak aitortzen duenez, iritsi zenean maila apala zuen, eta 2 urtetan egin zuen formakuntza. Dantza garaikidea, hip-hopa edota modernoko teknikak landuz. 3. urte bat ere eman zuen bertan. 45 lagun elkartuta, Ana Sánchez berak pedagogia eman zien, eta hori izan zen lan munduan sartzeko modu goxo bat. Azken urte horretan, ikastaroak emateko eta audizioak egiteko aukera izan zuten. Horrela, Paris, Berlin, Madril edota Bartzelonan bertan ibili zen dantza mundua zein zen ezagutzen. Europan zehar ibili ostean, 2016 urtean Euskal Herrira itzuli zen, eta berehala ezagutu zuen Mike Angels kabareteko koreografoa. Berarekin ikasi eta kabaretean dantzan aritu da urtetan. Horrez gain, Zarelako konpainiako irakasle sartu eta bertan ikuskizun ezberdinen koreografia egin du. Zergatik ez, edota arizari. Aurrentzako ikusgarrietan ere ibili da, eta amur edo pitxunetik egin ditu. Beste hainbat proiektutan ere bai, itxialdian esaterako, kanaldude telebistarekin batera, aurrekin dantzan etxean saioan aritu zen, dantza etxean zeudenei irakasten. Orain gutxi, Xilko lana estreinatu du, eta pieza luzeago egiteko asmoa ere akaso izango dute. Beste lan batzuk ere baditu eskuartean, Oian adibidez. Eta hauen guztien inguruan arituko gara gaur berarekin. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Joana Olasagasti. Arratsaldeon, ongi etorri. Txaldean, mineske. Bitxe egiten du, nita zentzutea hola eta ondoan izaite. Baina, gezurrik ez du esan Oianak, ez da? Ez dakit? Ez dut uste. Nik daukat eskaera bat eta galdera bat. Eskaera, mikrofona pixkat goruntze biratu ezazu, hortxe ahora begira edo, hortxe asko zobeto. Eta galdera lehenengoa, beti izaten dut inozo xamarra dela galdera hau, baina beti egiten dugu. Saio honek bigarren kafe izena du, tarte honek kafe hutsa izena du, bertan dantza eta antzerkiaren munduko protagonistak tortzen zarete gurera, eta galdera simplea da, kafezalea zaren ala ez erantzun behar duzu. Ba ez. Eta esango du, eta reakzio hau, azalpena oraintxe dator. Saionek bigarren kafe izena du. Eta ni oso naiz kafezalea. Baina, ostegunetan juntatzen gara hemen 3, eta gutxitasunean naiz, biak Oiana eta Goiuri ez direlako batere kafezaleak. Orduan, poza ematen du, baiezkoa denean, ni banoa, zuek jarraitu. Baina azken aldian, egia da, kafezale zareten arte eszenikoetako protagonista gehiago zaretela, kafezale etzaretenak baino. Eta Goiuri eta Oiana, pixkate, ikatuta edo erretxinduta, marratuta. Estadistika egiten dugu, zerrenda, apuntatu egiten dugu, eta gero, kurtso amaieran estadistika atera nahi dugu, eta Oiana eta nire helburua da esatea, begira arte eszenikoetakoek, ez dute kafea hartzen, baina badirudi azken aldian oso kafezaleak zaretela, baina zuez, beraz, postu gara. Nik infusioak nahiago ditut. Ongi etorri bigarren poliomentara. Bueno, Joan, aipatu dut, zu 22 urterekin joan zinela Bartzelonara dantza ikastera, eta kaso jendeak pentsa dezake, 22 urte, agian berandu da, agian egin dizute galdera, behin baino gehiagotan ere, behar bada dantza mota batentzat berandu izan daiteke dantza garaikidearentzat ez, nola ikusten duzu hori? Edo nola bizi izan duzuzuk? Bai, egia da, hainitzetan jendeak bederen hori jaiten duela, eta orduan sartua da hori, nolaz bait, sinesmenetan, buruetan, eta ohitura gisa, normalki 22 urtetan, jadanik zure karrera hasia duzu eta ongi, bai, denbora bat daramatzu jadanik 22 urte ditutzularik dantzan, profesionalki, eta begia egan, ez naiz ausartu lehenago joaiten, azkenean, eta gaur egun
eskertzen ditut gurasoak ere hainbeste errepikaturik ikasketak egiteko eta zenta hau hartu naiz 22 urterekin joaitean, naiz eta berandu izan, makoen artean. Bai. Ez baita inoiz berandu eta gaur egun eta nik ikasitako dantza estiloa mota edo dantza horrek gorputzarekiko duen ahemana eta sintsotasunari esker espero dugu luzaraino dantzatzea. Eta hori hola ikusita, azkenean 22 urte ez da hain berandu. Eta ere, hori gurasoena eskertzen diet, eta zinez uste dut ere berandu zenez edo zahajan nintzenez, timakoen artean, ez nuen hainbeste presiorik, jadanik ikasketak eginak nituelako eta banakien banuela hori. Dantzak ez balu ongi funtzionatu edo ez banuen lortu nahi nuena, banakien beste zerbaiten egiteko gain nintzela eta hortan beste aterabide bat izan entzela. Eta hori ere egia horrek pixkat lasaitu nahuela eta seguraski egestu dituela gauzak. Nik aipatu dut argi zenuela, etzenuela Parixera joan nahi, edo Frantzian bertan ere geratu nahi, eta Bartzelonak erakarri zintuen eta gustora. Zergatik zenuen hain argi? Desberdintasunak ikusi dituzu? Bai. Bai, lehenik giroa. Eta judiatu gabe eta kritikarik egin gabe, baina bai, frantses modelo horrek ez nintuen bat ere erakartzen, askoz eta ez dut ongi ezagutzen beraz, mintzo naiz nik ukan ditudan eksperientzia gutxietatik, baina zinez bada kompetizio, olako giro berezi bat, Parisera joiten zarelarik klaseak hartzera edo jendak begiratzen zaitu gainetik azbira eta nola jantzia zaren eta nortziren. Elitismo eta lehiakortasun puntu bat. Guziz. Eta Bartzelonan ez dut bat ere senditu. Askoz eta nik hainitzetan egiten dut frantsesezko itzuri bizunurz eta zinez da nola hartztxo mundu goxotasun, bai, odei, koloretsuiek, eta zinez mundu hortan handitu gira eskola hortan, eta formakuntza hortan. Eta azkenean, alde batetik polita da, ez baitzaitu, nola bortxatzen, edo ez da bortitza, baizik eta eramaiten zaitu, eta ikuspundu berezi batetik, eta bestaldetik komplikatua izaiten alda, lan mundura sartzeko pixkat realitatetik pixkat urruntzen zaituelako. Baina azkenean polita eta bai eta giroa eta garaian Euskal Herritik joan nahi nuen aspektuan nintzelako. Euskal giroaz, beti murgildua izan naiz, Euskal ikastolan, Euskal ikasketetan, gaztetxeetan, eta behar nuen ideki, eta beste zerbait ikusi. Eta azkenean Bartzelonara iristen, eta gaur egun pentsatzen duelarik, azkenean ez naiz hainbeste urrundu, geografikoki, eta azkenean katalanekin dugun lotura alimalekoa da, eta pentsatzen nuen. Eta lehen aldian horitzen naiz, metroan sartu, eta pentsatu dut, denak katalanez. Boazen bat lan dugun Euskal Herrian. Eta jadanik iritsi behar nintzen, eta jadanik Euskal Herriera itzultzeko gogoan. Aipatu duzu, akaso lan mundutik bai urrundu edo urruntzen zintuela bertan ikasitakoak edo goxotasun horrek. Lan munduan aurkitu duzu, gero aipatu duzun Frantziako edo Parisko elitismo hori, goitik bera begiratze hori. Lan munduan horrekin topatu zara dantza mundu hontan? Santzatut orain arte biziki jende sintxoekin ibili naiz. Eta ez, zinez, hola parez pare eta nik ez dut holako jendearekin lan egin orain arte. Baina orain beste ikuspundu batetik ari gira, justuki Xilko aipatzen zinuen, eta Batxarte Dantza konpainiarekin sortu dugun proiektua da. Eta adibidez hori guk eramaiten dugu, astapenetik bururaino. Eta lehen aldia da, nere proiektu bat eramaiten dudala. Eta orduan dosierak egiten ditugu, sekatzen ditugu diru laguntzak. Eta orduan bai, beste ate batetik sartzen girela mundu hortarat, eta hor bai, ageri dela batzuetan elitismo pundu hori edo ez giren ez ezagunak, hasten gira, eta orduan bai ate batzuk esten aldirela, eta puntu hortan orain bai hasten gira sentitzen, eta orduan nola eramanen dugun hori baina. Joana, bigarren kafearekin loturak gero
kentzea kosta egiten da. Zuk pentsatuzu etorri naiz, pakea emango dute, eta ez, datozen egunetan, oianak eskatuko dizu galdera bat, bialtzeko datorren, ostegunean gurekin izango dugun gonbidatuarentzat, eta horrek esan nahi du, aurreko astekoak ere, galdera bat utzi duela. Zuretzat, entzun. Kaixo, Joana, arratsaldeon, egoitz naiz urte askotarako. Bueno, hementxe doa nire galdera. Billy Ellioti Royal Balleterako audizioan galdetzen diote zer sentitzen duen dantza egiten duenean. Eta berak erantzuten du elektrizitatea sentitzen duela. Nik galdetuko nizuke zer sentitzen duzun zuk dantzatzen duzunean. Musu handi bat. Ze galdera polita. Intimoa eta zaila. Zer sentitzen dut dantzatzen dudalarik. Egia ejan duela aste bat arte, ejaiten nuen ez nuela bortxaz deus sentitzen, edo sentitzen bai, oso ongi sentitzen naiz, plazer handia hartzen dut, eta aske sentitzen naiz, nire lekuan naizela sentitzen dut, eta bada nire gorputzan lekua balitz bezala, aire bat, espazio bat, oso aske dena, libre dena, eta utxa hitza heldu zait, kutsa huts bat balit bezala, baina utsa hitzak berak badu alde piskat negatibo bat, eta ez dut bat ere alde hortatik ikusten, baizik eta hori nola, gorputzarekiko ahemana ez da beti egesa, eta orduan justuki nola dantzaren bitartez, ez dudan bortxaz nire gorputzaren siluetari pentsatzen, baizik eta espazioan mugitzen den zerbait, eta horregaitik behar da utsaren sensazioari, eta askatasuna, eta sekulako plazera, eta hori jaiten nuen. Ez dudala deusi pentsatzen dantzatzen dudanean, orain arte, hori jaiten nuen, eta azkenean lagun batekin hitz egin, eta jendit, hori ez da zinez posibleta. Duritzen zitzaidan baiet, eta azkenean jende, baina mugimenduan pentsatzen duzu, espazioan, ez duzu mugu bat ondoa malima duzu, ez duzu kolpatu behar, musikarekin konektatzen gira, ahnasketarekin, eta besteekin ari balin bazira ere estena gainean besteei edo gela batean nola partekatzen duzun, beraz, egia ejan badira azkenean gauza hainitz, beraz, bai, jendea partekatzeari, bai. Galdera zaila. Bai, egoitzek esan du Billy Elliotek esaten zula elektrizitatea eta askatasuna ere, eta hemen entzun daiteke esaten du. Like electricity sparks inside of me, and I'm free. It's a bit like being angry. Ustuzuk esan ez, askatasuna eta berak ere esaten zuen ez aske sentitzen dela dantzatzen duenean. Zinez, hon egiten du dantzatzeak eta gomendatzen dizuet denei. Ez baduzu oraindik egiten dantza ezazue eta dantza azkenean mugimendua da simpleki eta ez du balio 10.000 itzuli egitea, hanka altxatzea edo da zinez gauzak sentitzea eta sensazioetatik eta jan gure gorputzaren espazioan gorputzak hartzen duen leku edo espazio hortatik. Zuk dantza estilo asko landu dituzu, eta kabaretaren munduan ere murgildu zinen, konta dezakezu pixka bat horren inguruan, eta zer den dantza horrek eman dizuna, zer den agian kosta zaizuna gehien mundu horretan? Bai, aritu naiz 2016-tik orain arte, orain duela hilabete batzuk gelditu dut, eta orain ez dut egia ejan ainargi zertan naizen horrekiko, baina astapen batean etzen egez asumitzea erabaki hori eta gogo hori, eta azkenean oartu naiz ere gero atzeraka pentsatuz aspalditik banuela ilusio hori Moulin Rouge eta olako Pariseko leku handiak telebistan eta pasatzen zirelarik hainitz miresten dituen olako diztirak eta lumak eta gauza edejak azkenean da orain begiratzen delarik da gauza eder, simple, egesa publikoa heldu zaizu momentu goxo baten pasatzera eta zenbait aldiz ejan digute mila esker, ametsarazi nauzu
wow. Bai, hori entzutean, horbaiten handik, ez? Da, oso polita eta azkenean, zuetzira guartzen, zuk egiten duzu zure lana, azkenean, albezain ongi eta momentu ona pasatzen zen, eta hainitzetan momentu onak pasatzen ditugu, eszena gainean kabaretan, hori, egesa delako alaia da, sekulako puntxa badu, zinez bizia da, dantza bezala, eta holakoak entzuten pentsatzen zu, wow, ze ahi-gahia, eta hon egiten duzen, eta azkenean, hori ez da nire bortxaz, nire materia, nik dantza garaikidean nahiago dut, eta askoz erosoago sentitzen naiz hortan, eta nire lekua hor dela uste dut. Eta orduan kabaretan, nire feminitatearekin berriz konektatu behar dut, edo behar nuen, hori ez da egesa. Ez da egesa izan, bederen eretzat. Takoinen gainean dantzatzen dugu, maiz, kasik beti, ez dira ondiak baina 6 edo 8 zentimetro, eta jada bai hanka altxatzeko 6 zentimetro. Bada, bai. Imaginatu nahi. Bai, ibiltzea ez da erreza, 8 zentimetroko. Bai, ez dakit ibiltzen, takoi baten gainean. Ba, pentsa dantzatzea. Eta hori izan da, adibidez, hori izan da, sekulako desafioa, nik ez baitut bat ere takoinak eramaiten ere ez, eta orduan, egun batetik bestera, takoinetan dantzatuko duzu. Ados. Zer gaitik ez. Makiatzearena ere ez naiz bat ere makiatzen, eta sekulako makiajea emaiten dute, baina gehiegi. Eta gero nintzen neskatioaren ametsak bete ditut, nolaz bait, sekulako jantzi politak eramaiten ditugulako, eta gero alde zaila izan da musikarena. Musika oso gustatzen ez zaizkidan musikak erabiltzen ditugu. Aldiz publikoari guztiz. Dira bekzu kantu zaharrak edo biziki klasikoak, Frantzia mailan, Claude François eta olakoak. Eta hori, azkenean desafio bat da, eta lan polita ere zure energia eta gogo guzia ezartzea, naiz eta musikak ez zaituen eramaiten. Bai. Zenta garaikien adibidez horrek laguntzen du ez, nola musikak laguntzen duen dantzan sartzen eta. Eta orduan hori, kabaretarena esperientzia polita egia ezan, taldea bikaina, sekulako plazera hartzen nuen, zinez lagunak bilakatu dira. Eta hori, eta segitzen dute atope. Atope segitzen dute, benduan baituzte sekulako datak. Ni beste proiektu batzutan nahi zenez ez dut hainbeste demorarik. Eta azkenean bizia ongi egina dela ejan nezake. Proiektu asko esan dituzu. Nik Xilko aipatu dut, zuk ere aurretik aipatu duzu pixka bat. Kontaiguzu, zer da Xilko? Nondik sortu zen, nola sortu zen? Duela, orain urte batzuk, Zarelako aipatu duzu hastian, hori Bajaldeko dantza kompania amateur bat da, nun nahasten duten dantza tradizionala eta garaikidea. Eta haiekin hasi nintzen, bai erakasten baita dantzan ere bai, zergatik ez proiektuan, Bartzelonatik sartu eta gero. Eta gero segitu dute horiek Arizarirekin, eta Arizari eman dutelarik lehen partean, hori Pascal Lazkano da koreografa, eta berak aldekin zidan, nahi zenuke lehen parte bat egin. Eta pentsatu nuen, aspalditik gogoan nuen niri buruzko zerbait egitea. Baina ez naiz egia ezan sortzaile sentitzen. Ez dut oraindik legitimitate hori... ez dut sentitzen, hala da. Nahiago dut jendeak zuzentzen hauelarik, eta orduan, pentsatu nuen zergatik ez, gozain aintzina, eta egin nuen improvisaketa bat, nire bizitzaren inguruan, Odei Bajos hori kantu bat idazteak aldegin nion, eta egin zuen, eta oso polita da, eta beti, hor da, gaur egungo Xilkon ere irauten du kantu horrek, beno hitzoiek. Eta hor da montatu nuen, eta eman nuen improvisaketa modu bateko zerbait. Laurden batekoa, eman zidan denbora mugatu bat, Arizari izena zuenez ondotik eman entzuten ikusgahiak hasi nintzen horrekin pixka pentsatzen, eta orduan erabili nituen artilezko pilota batzuk, eta horiekin aritu nintzen jolasean, publikoarekin ere gogoa gustatzen zaidelako publikoarekin ahemanean sartzean nire lanean, nire dantzan, eta hori egin zen. Eta gero denbora pasa, anartean
txaja naiz datekin, baina uste dut 2019ko udan animalian proiektua egin nuela bidarten, eta bertan Fanny Mahmai udantzariarekin aritu ginean. Eta izan da laguntasun, maitasun historio bat, zinez aheman biziki polita ukan dugu. Eta berak bere aldetik ere egiten zuen beri buruzko lan bat, bakarrik, eszena gainean. Eta orduan izketan, eta egan nion, nahi nuke zure laguntza, ikusi bainuen bere materia eta bere lan egiteko manerak hainitz gustatzen zitzaidan. Eta egan zian, zergatik ez? Eta hola, hasi ginen, Silkorekin dola orain 2019-2020an, nuenatik abiatuz, nire ideiak, eta berak hainitz maite du Pina Bausch, eta orduan bere eran aritu gira lanean, berak galderak egin dizkit, oso intimoak, eta horrek lagundu du gure laguntasunak, ez? Gure laguntasunak lagundu du lan hain sakon bat egitea, eta aritu gira, eta gero egonaldi batzuk egin ditugu, Euskal Kultur erakundeak ere lagundu gaitu pixkat diru aldetik, eta permititu du pixkat lanean aritzea, eta eman ginuen bertsio berri hori edo, zati labur bat ere luson, ahisurin, berriz ere arizariren lehen zatia. Eta geroztik, segitu dugu lanean, eta orain ari gira saiatzen difusioarekin, eta diru laguntzak, eta pixkat festivaletan, eta emaiten. Eta badituzue urrengo emanaldi data batzuk edo, badago zerbait itxiaren goz bai? Badira bizpairu ipajaldean liceo eta kolegioetan atseman dugu tratatzen ginituen gaiak interesgarriak zirela pixkat nerabeei urbilaraztea edo. Itzein dezakezu pixkat gai hoien inguruan, aria, lotura, harremanak, pixka bat. Zuk ikusi zinuen dela gutxi. Bai. Eta hori, astapenen ere biziari buruz hitz egin nahi nuen, ez dutan nahi ahebik, neska bakaja naiz, eta gurasoekiko ahemana oso tinkoa dut. Euskal Egiarekiko, nola ez, Euskaldun gisa bat gu zinez, baituko sustraioiak ez dakit esplikatzen, ez dakitean esplikagarria den ere, egan. Bai. Erroak ez. Hori da, lotuak gira gure Euskal Egiari, gure lujari, gure kulturari. Eta aldi berean hori, ies egin behar hori, Bartzelonara joan nintzelarik, gurasoekiko ahemana, familietan diren istorioak eta ez ejan batzuk, ere, badira beti gauza arazo batzuk edo aipatzen ez direnak. Eta hori dena taularatu nahi ginuen. Ejaiten dugu biofikzioa dela, nire istorioatik abiatzen baita, baina ala ere pixkat zabaltzen dugu eta permititzen gira gauzak idekitzea eta asmatzea eren ni lasaitzeko, bestenaz pizu handia zuen, eta geroz eta lasaiagoa naiz eta gai batzuk pixkat intimoak dira eta onkigarriak, baina geroz eta lasaiago ibiltzen naiz, eta geroz eta plazer gehiago azkenan pixkat justuki fikzio hitzori gehitu diogunez piezari. Eta hori, eta eszenografia pixkat ere sartu diogu garrantzitsua zelako, nire amatxiren aulki bat agertzen da, nire txikitako aulki bat, olako gauzak, eta ideia da aldaiatzen naizela, edo diogu aldaiatzen naizela, lekuz aldatzen, etxez aldatzen, eta orduan lagunak deitzen ditu dela justuki egiteko mudantza hori ez. Eta heldu dira, eta publikoa hor da, eta ahemanean ere ari gira lotura hori ere sortzen dugu publikoarekin, edo bederen saiatzen gira sortzen publikoarekin. Eta nik partekatzen dudan istorio intimo zati hori, ean lortzen dugun haiek ere partekatzea. Ze politia publikoarekiko harreman hori, ez? Nik uste dut askotan ere falta dela ikuskizun askotan, hor dago aktore, dantzari dena delakoa, eta ikusleak hor. Eta batzuetan, ez, muga hori puskatzea eta elkarrekin sortzea zerbait ze politia den, ez? Eta lortzen dezunean, ez? Neretzat zinez helburuetariko bat da dantza urbiltzea jendeari eta justuki elitismo hortatik ateratzea
laugajen pareta hori haustea, eta justu denak humanoak gira, eta justu guk jaiten dugu gorputzarekin, eta ahal bezain ongi edo ahal dugun bezala bederen, eta bai garrantzitsua iduritzen zait hurbiltasun hori sortzea. Nik aipatu dut, baina ez nago ziur, zenbat irauten du piezak? Egia nik ere ez dakitxo bera. Ordu erdira ez dakit iristen den hortxe. Eta nik ulertu nuen akaso luzatu nahi zenutela? Bai, ondo. Fani Mahmaiuk nahi du. Berak nahi du. Hori da, ni ez naiz horrekin hain txegur, niri duritzen zaidalako formatu horrek ongi funtzionatzen duela, naiz eta aurkeztu dugunean bukaera horrek ez nahuela oraindik konbentzitzen, eta hori da ere azkenean lana eta polita dena hori ez, dantzarekin eta ez, alda daiteke, ez modifikatu, bai. Hori da, moldatzen da beti eta egoeren arabera, publikoaren arabera, gure egunerokotasunaren arabera ere aldatzen da eta horrek ere interesatzen hau hainitz, improvisaketa posibilitate hori. Eta orduan, bai, nahi nuke luzatu justuki erakusteko nola ies egin dudan. Eta ni ez naiz horrekin guztiz ados, orduan ez dakitean entzunen duen hori, eta euskara ikasten ari denez, dena ulektuko duen. Baina inkas, ara, ikusiko, ez dakit. Segitu behar dugu lanean eta ikusiko. Baina egia ezan ni momentuko dugunarekin aski konten naiz, eta badakit jadanik dugunarekin badugula lan hainitz, sakontzeko, hobetzeko, bada oraindik lana. Freskoa da eta orduan. Bai, ze politia entzutea, ez? Ez dela egin dut, eta kitxo dago, geldi dago, ez? Ikasten jarraitu, ez, goxatzen eta eskuekin nola adierazten duzun, ez? Hor oraindik badago egiteko. Horrek esan nahi duena zuk berriro ikusezakezula, elkarrekin joan gaitezkela. Begira, joango gara. Aspaldi ez horrelako planik egiten oianak, Egia. Vale, Krik. Ingoet. Ez lasai, biatuko, bobak izuet. Jo, asteburu honetan justu, Durangon txabete. Ara? Ez lasai bilatuko eta gaina plan polit bat ingo izuet. Bai. Grabatuta geratu da. Bai. Damutzen ari da. Ez. Eta aipatu dugu xilkozari gara batez ere, baina beste proiekturen batean ere bazabiltza, eta gainera nik aurrekoan uste dut egintzen utela erakustaldi moduko bat, edo ni behintzat horren berri eman nuen, eta oso pozik izenburua asko gustatzen zaidalako, eta kartela asko gustatu zitzaigun, eta gainera Goiurikor tita batean jarri zuen ikusleek ikustezaten. Oiana, Barbara Arribasekin batera ari zara, lanean proiektu honetan, zerbait konta daiteke, ez da egit otsailerako duzuen aurre ikusia estreinaldia, 6irako, zerbait esan daiteke? Justu hori egan behar nizuen, azkenean etortzen alko zaiztela ipajaldera otsailaren 6an. Begira? Junda, Esperutan artean atsemanen duzuela beste zerbait elgarrekin partekatzeko, baina otsailaren 6an. Igandea? Bai, igandea da. Nunda? Santageda ondorengoa. Bai, justu. Zaste buru potoloa Santageda bezpera, Santageda, eta gero, bai. Igandean da. Oiana ikustera, Oianarekin, Oiana ikustera, baina Oiana ikustera joan, eta Joana topatu. Hori da, begira. Oiana eta Joana hor gehiak jokuan da biltza. Bai. Jende hainitz nahazten da. Bai. Hori izanen da, otsailaren 6an Angeluko Kintau antzokian. Eta Black Boxen badute gela handi bat eta gela txikiago bat. Eta hori izanen da, euskarazko antzerkia da, eszena gainean 3 gira, Itzuli konpaniaren proiektua da, Itzuli konpania Mariz Urrutik duera maiten, eta taula gainean gira 2 antzesle, Arantxa Irigoyen Barbara Arribas, eta ni dantzan. Eta zerrejan gauzak ez, ari baikira. Eta oso polita da, egia ejan, astapen batean sorginkeria aipatzen zela, baina azkenean jaiten alda hori dela estakulu bat, hainbat beste gauza eta beste gai aipatzeko, haien artean ekofeminismoa, familia barneko ahemana, transmisioa, ere. Ez dakite ejaten aldudan ala ez, baina ejanen dutela ere, eta inkas, gehiagez ejan gabe, baina piskat jendeari goga emaiteko ala ere. Dantza agertzen da, pieza osoantzeak, eta dantzaren
edo alderantziz. Dantzaren metafora da euskararena, azkenean. Gure hizkuntza sortzen dugu dantzaren bitartez, eta dantza horren transmisioa egiten, edo ez den egiten ikusiko da ikusgahian, eta gure ideia zen, pixkat paralelismoa egitea euskara hizkuntzarekin. Ze ona. Txaiaren 6 borobildua, baina ondo, Bai. Bestela badaukagu otsailaren 7an, 8an, martxoaren 1ean, martxoaren 3an, martxoaren 4ean eta martxoaren 11an. Badaude datak. Gino, joanak esan digu 6 behar dula. Bai, nik politxik. Vale, perfecto. Lehena baita. Lehena orduritasun horiek, jaio berria den zerbaiten xarma hori, ez? Eta gero aukera daukagu bigarren aldi batean Errepikatzeko. ikusteko, moldatua, landua, ez? Lehen esaten zuena. Lanak pilatzen nahi dizkiunek, Lehen esan duzu, zuri asko gustatzen zaizula publikoari hurbiltzea dantza, ez? Lehen esan duzu animadadila, ez? Mundu guztia, ez baduzu probatu ere animatu. Eta itxialdian, eukizenuen aukera, dantza etxean zegoen horri hurbiltzeko, ez? Nolako izan zen esperientzia hori? Sekulako plazeja. Egia ejan, pixkat kezkatuak ibili gira denak bezala itxialdian, eta nola lana eginen dugu, ez dugu egiten ahal, ez dugu eszenatokira deus ateratzen ahal. Eta justu kanaldu direkin hasi nintzen pixkat lehenago ahisaldan, kultura kronika egiten ustut urtahilan hasi ginuen, eta orduan jemanetan ginen kanaldudekoekin. Eta loikek galdekin zidan itxialdian, nahi zinuke zerbait egin? Eta ni, me bai, izigarri deia hona da, gainera denbora baginuen, sobran, eta orduan bikain, baina ni oso teknologiarekin txajanai, biziki beldurtzen nau, eta orduan pentsatzen baina nola eginen dute etxetik, nik telebistan, banuen nolako nasketa eta beldur bat, egan zidan, ez oso egez, grabatuko dutzu zure mugiko jarekin, eginen dituzu gauzak, eta igorriko dizkidazo, eta guk muntatuko, Eta azkenean aski egeski atera zen, eta sekulako plazera hartu nuen, gainera, hori nola okupatu egunak, nire mutikoak baditu bi aur, biskiak, eta haiekin hasi gira, eta nahi duzu parte hartu, nahi duzu bideoan atera, amatioari deitu genioan, jakitekoean onartzen zuen, behar direlako baimenak diru irudiaren zateta, eta bai, eta denak prest, eta pentsatu, ikain. Eta pasadugu izigarri ongi. Eta gero, lan polita ere izan da, behar zirelako, ez nahi zojoitzen zenbat izan ziren, baina ez ziren hain beste izan. Baina, hori ez, nola egun batetik bestera edo aste batetik ez dakit zenbat izan ziren, baina aldi guziz gauza behi bat. Eta denek egiteko asmoz eta posibilitate horrekin, izan zen sekulako eksperientzia polita. Eta ez duzue jarraitu, ez? Olako, ez, hortxe geratu zen. Bai. Olakoak ere izaten dira. Hori ez, bai. Garai berezi bat zenez. Garai hortarako. Eta egia da guk hemen agenda aipatzen genuenean hasieran, ez dakitze garaitan, oraindik iparraldean, hegoaldean lehenago hasi ginen ikuskizunekin, kulturetxeak, antzokiak eta barririkitzen zuek itxia eukizten duten, Bai, larrialdi egoeran ez zuten bat egin bide. Hori da, bai, estatuek. Zuek ala ere, zuk intermitentzia zeneukan ala ere. Konta ezakezu pixkat jendearentzat zer den hori, ze aukera ematen dituen horrek, adibidez, kultura arloan aritzen zaretenentzat, eta ze aukera ematen dituen? Hori, intermitentearena da estatu bat, edo autonomo, edo nola egan, ez dakit, beste estatuak bezala, Frantzian existitzen dena, artistentzat, eta behar dituzu, funtzionamendu aldetik behar dituzu, 12 hilabetez hainbat ordu kopuru egin, lanean, eta horrek ondoko urterako irekitzen dizkizu diru laguntza bat, edo azkenean da langabezian bagine bezala. Eta oso itxusia eduritzen zai, baina hilabete guziz betetzen dugu zerbait interneten, Pol-Amploan, eta bukaeran galdetzen dizute, lana bilatzen duzu? Eta bai ezko eman behar diozu zure diru laguntzak segidezan, baina azkenean ez, eta badugu beti lana, eta egunero lanean ari gira beraz badaulako gauza bitxi bat. Kontra esan puntu bat badu bai. Guztiz, baina ala ere, sekulako santza da, eta zinez
behar da azpimajatu, frantses estatuak hori plantan ezagir duela, eta badakite egoaldean hemen ez dela existitzen adibidez, eta Bartzelonako lagunekin, eta hemen egoaldeko lagunekin ari girelarik, egoera lagia da gaur egun hemen, eta komplikatuak dira gauzak, eta guk sekulako xantza dugu, eta zinez behar da azpimajatu, eta uste dut ongi dela eta polita dela galdera zenta. Hori, ni bizi naiz hori esker, eta egunero jaten aldugu diru laguntza hori esker. Eta, hori, hilabete sari bat dugu, eta gero lan egiten dugularik, hori gehitzen. Konpentsatzen nola egiten du. Eta hori, lagungarria da, bizitzeko manera. Hor ere bada kontra esan bat, zenta azkenean estatuak emaiten duen laguntza bat denez, badakizu badela konpromisu bat estatuarekin, edo beti ari zirela lan zama edo ordu kopuru horren bila, eta horrek behar da batzuk estresatzen ditu, nik unkituko dute gurra, eta orain arte xantzaukan dut, eta beti lanean aritu naiz. Eta aldi berean sekulako askatasuna da, ez dut bulego ordutegia, egun guziz nire bizia ezberdina da, aste batetik bestera ez dut ikustekorik, eta hori sekulako plazera da, niri komeni zait asko hori eta bizia initz maite dut hola gisa hortarat, eta horrek permititzen du. Hiru minutu eskas, arratsaleko 6etarako, eta guk bigarren kafeare agurtzen hasi behar dugu, eta programa agurtzen hasita gure gaurko gonbidatu ere agurtu behar dugu, Joana. Bai, egia esan plazer bat izan da, Joana hemen izatea, eta jarraituko dugu, zure ibilbidea, xilko ikusteko aukera baldin baduzue. Eta bestela Oiana ikusiko dugu, txaiaren 6. Oiana ikustera joango gara, bai, eskerrek asko benetan. Mil esker zuei. Eta gurtzeko Durangora begira jarri gara berriro, eta agertu zaizkigu gauzatxoak, esaterako Marenek atera duen EPA Begisek izenekoa, eta hor Begisek entzun ostean, Begisek kantuarekin agurtuko dugu gaurko saioa, Goiuri ez arandia, bihar... Ostirala, berriro hemen gaudela, arratsaleko 9etan. Baina mantalak etxera. Bihar mantalak etxera. Oiana, zintxoa izan azte buruan, Berdin. Datorren ostegunean berriz ere elkar ikusiko du. Hemen izango da. Ta zoi entzule plazer baduzue hementxe bihar arratsaleko 9etan, naiz irratiaren sintonian izango gara, bigarren kafean ondo izan, eta gutxi gaztau eta bueltak amari. Keep calm and bigarren kafea.